txapeldu nagazkago hemen gure artean, ez da, Talez? Bai, hori esango nuke. Bueno, lehenik eta behin ongi etorri eta zorionak, iruroi. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, zer sentitzen da, txapeldun berri izatean? Ba, lehenengo lasaitasun eta poza, bintzat. Lasaitasuna eta poza. Eta hori Jokin Buruak esan digu, eta hendikak, hendik Agertzabalek. Pixu galantak endu bintzat gaindik, da, satisfazio elegantea. Satisfazio bintzat. Satisfazioa. Bai, bai. Hor presio eta jende geholako gauzak esaten zituen, ja, gabiliko baina presio eta dena zekiela, eukial ez bate hori der. Ba, ne ustez bai, zehozen gati nervioso jarria, horra judie gabiriarra favorito, eta buf, kosta behin da, horrei pixu horri buelta ematen. Hombre, agurrak, jende guzti prestatzea dituta ez di errexak azkenen asmatzea, eh? Asmatzea momentu nidazte ez da hain zaile, baina gero honea etorri, eta hainbeste jendeen aurren, boa, letra danak okertzen die, dantzan hasten die, eta ia... Impresiona egiten du hemen abesteko. Bai, bai, bai. Impresionatzen ze leku txikia, jende piloa eta impresio handi egin da. Gaina zu kanpoko, ez? Izan da. Ba, alare eskerra foko batzeon erdi-erdin behida eta ez horrez asko ikusten duzten da, orduan ba, bastante. Ba, hemen txego de, gaurko 2009ko txapeldunekin, martxoan bertxeko txapeldunekin, eta nola ikusi dituzue? Bueno, saioa oroar pixa komenta ez du urduritasunekin eta bar, eta saioa aurrea junala erosogo sentitu zate. Bai, gustoa. Zagin ni egin behar nuen nahi dut, jende gustoa bat zaio, ba, hobeto daizu. Eta ez da, gila, zirati nahiko lasai hasi naiz, eta ni normalen oso nervioso dut nahiz jende horren, da gaur inoiz baina baseo, eta gaur egizan ondo pasai dortzen. Gaur hasieran sekulo baino nervioso, azken aurreko puntu eman dionen, dardarka baten euken eskue, eta hasieran gaizki pasai. Baina gero ofiziotan daia pixkat junaiz leku hartzen da guztua gogat azken. Nik gobe bik ikuste joan nivel baten da, ni ondoan da esaten hon, ostia, ne kulpakati behintzet ez teiela galdu, goixen eukian zea bakarra eta kostazaiak, ostia, buelta baten. Ez nioan kapaz ikusten hon nivelen haitzeko eta gutxi hoik eta buf, larri bilineo. Olako txapelketa bat antolatzea, la hostia. Zuek ze, Gabirin zeiru dira, okezo, aurretxe zubarrataz? Ez, esan nahi non, ba, jo, egu Gabirin, ba, honi atortzen gara eta erdera entzuten dut, da hori Gabirin jatzeo gazteko. Eta, jo, olako leku baten 45 pertsonek parte hartu dela hitzea, nahiz eta beste herritako jende ere izan, oi, kristo, nahek. Zeria. Bai, eta hurren urtetak hori asko esan behe guztu etorriko gara. Olako barrerea izaten den bitarten, goza bat izan da. Osteunero elkartzen gara, elkartu, horrek ez da esan nahi, bertxotan egin deunik. Ze, batan, uff, nire kautan ego hor, bestan, eos, nire zua gogoik. Da, iba laitzea dituk, hor dut erdien, kontu kontari. Geo afaldu bai, eta hoxe, geo gabiriarra favorito, osteunero behatzen dilako bai, ba. Hagingo alue zentramentu gehiago ikun. Abestu berri dute, eta bokin ongo die pixka junta tifosi egin egoteko. Eta, bueno, ba, mi esker, eta zoriona, gure aldetik. Eskerrik asko zuei, eta. Oin trago batzu hartu behin. Oida, ospatzea. Oida.